Butxako eliza ortodoxoan hildakoak gogoratzeko meza egiten ari dira. Hemen errusiarrek 509 lagun hil zituzten. Геноцид українського народу. Andri apaizak diosku genozidioa izan zela hildakoen argazkiak erakusten dizkigun bitartean. Bere elizan hobi komun bat egin zuten 116 gorpu lurperatzeko. Handik gertu ELAk Vokzalna kaleko bideoak erakutsi dizkigu, hildakoen kalea deitzen diote. Después de la ocupación de los rusos había tanques, cuerpos, casas destrozadas. Era un desastre. Baina 3 urtean kale hau guztiz aldatu da. Y, por ejemplo, esa casa está reconstruida y hay muchísimas casas como estas. Izan ere Butxa da Ukrainan azkarren berreraiki duten hiria, Anatoli da alkatea. Дні тривала окупація Бучі. Kontatu digu 4.000 eraikin kaltetu zirela eta dagoeneko 97% berreraiki dituztela. Школи, садочки. Hemen ez dute sarraskiaren estigmarekin geratu nahi eta hiria berreraiki dute Butxaren historian kapitulu berri bat idazteko. No se puede olvidar que tenemos la guerra y todo, pero tampoco podemos olvidar que tenemos que vivir.